Bai, noski bai, bai, ze erabakitze eskubidea hemendik aurrerako gatazka politiko dana hortan zentratuko da, eta euskal gatazka ez da konponduko erabakitze eskubidea onartzen den arte. Hori deno dakigu, eta hori da Europako nazio guztien eta munduko nazio guztien bide bera eta borroka bera, ez da? Orduan, aldatuko dira moduak, nik uste saneatu egingo dela, ez da bai da, eta horrek erabakitze eskubidearen alde egingo du, ze orain arte bazegon itzal bat, ez da, eta oso erabiliare bai, lotu nahi zuena erabakitze eskubidea, ba, indarkeriarekin eta bar, ez da, baina hori badoa, eta orduan hori jarriko da mailaren erdian, eta denek heldu beharko diote horri, eta gainera, ez daukagu zalantzarik Eskoziaren ereduarekin eta Groenlandian ikusi deguna eta beste nazio batzutan gertatzera doana eta Irlandako resoluzioarekin eta ba, Euskal Herria ere ez dagoela bat ere urruti erabakitze eskubidea ikusiko dugun egunetik, ez da? Ez da utopia bat, behar bada orain dela 20 urte o 40 tamar urte utopiatzat ikusiko zen, baina orain hortxe dagoen zerbait da, eta hegazkinez ordu eta laurden barru dagoen herri batean gertatzera doa.